orain hemen gaudela, bide gurutzean, utz ditzagun beldurra atzean. Ez gara izan onena, behar bada, baina gure bizitza izan da. Mendetako kanta erditu da, gure ordua heldu da. Queremos agradecer a las 50.000 personas que ayer se reunieron en la manifestación de Bilbao su cariño, su solidaridad, su cercanía y su apoyo. Esan genezake, zuekin indartsuagoak garela. Eskerrik asko. Aurrera begiratu nahi duen herria da gurea, eta gu horren parte sentitzen gara, beste batzuen artean. Iraganean katramilatu nahi gaituen epaiketa honi ez, eta konponbideari eta aurrera begiratuteko bideari baiezkoa emoten duen euskal jendarte bat osatua dago, atzo ikusi genuen bezala, eta etorkizun oparogo bat sortarazteko eta eraikitzeko bideari ekiten ari diogu. Horixe berau eramango dugu bihartik aurrera Madrilera, beharrezkotzat ikusten genuelako, etorkizuna askatzari gure ekarpentsoa eta gure aletxoa egitea, eta iraganean garatzen diren elementu guztiak sanatu, osotu, zauriak beharrezkoa dira baitere iztea, baina horretarako ezinbestean gaurko egunean euskal preso eta iheslarien etxeratzerako bideari soluzio agenda bat emoteren beharra dugu. Hori lan egin dugu, horretan ibiliko gara eta hori gauzatu arte gure aletxoa egiten jarraituko dugu gauden tokian gaudela. Eskerrik asko. Hemendik nola ez, dispertsioaren simboloa den Lopidanatik, senide eta presoen sostengu diren familia guztientzat, gure besarkadarik, elkartasunik eta maitasunik handiena. Zuengatik ere, hementxe gaude. Animo, aurrera zuek. Muxu bat. Orain hemen gaudela, bide gurutzean, utz ditzagun. Errepresioa pairatu duten hoiengatik ere, hemen gaude, zuekin gaude. Elkartasuna jaso eta elkartasuna emango dizuegu. Behar bada. Gure prozedura judizial bezain injustoa eta bidegabea da Altsasuko gazteentzat eta guretzat bezala bereientzat konponbidea eta justizia eskatzen dugu. Eta guk jaso dugun elkartasun eta indarru holdea beraiei eskainene diegu. Ordua heldu da. Galdatu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean, malkoa esker, orain itxasoa gara. Atzo, epaiketan, eta bihar ere, preso eta iheslariak beti gogoan.